Fight the PowerPoint. Artista tabuek iraun dezaten luzaroan, edo artista tabuak seinalatzeko. Tabu berri bat goitik bera. Azoka honetan ere bai, goitik bera zuzendua, eta tabu honek esaten du euskararen gakoa dela erabilera, ez? Eta niri horrelako galdera bat sortu zait, zer da gako honek atzean daukan proiektu ideologikoa, ez? Euskararen erabilera izango litzatekela gaur egun afera moral bat. Duela pare bat EAEko legegintzalditik datorren kanpaina bat da, kanpaina forma asko dituena, eta kanpaina horren arabera, esaterako erabat normala da, Gasteizko tren geltokian daude 4 leihatila, eta 4 leihatiletako batean ere ez dakite destinoa euskaraz, prezioa euskaraz, eta kaixo agur mila esker bai zuri ere euskaraz. Duela gutxi egon da Euskal Herrian Federici, feminista bat, eta esan du, berrian irakurri nuen, Andreen egoera materiala aldatu ezean fikzioa da berdintasuna. Eta uste dut euskararekin gauza bera gertatzen dela, ez? Euskara operatiboki erabili ahal izateko egoera materiala aldatu ezean fikzioa da, hizkuntz berdintasuna. Eta honen harira, bauka Brechtek, dela momentu honetan nire ideologorik importanteena, esaldi bat esaten duena, norbaitek formalki arrazoi du esatean, esan nahi da berez funtsean ez daukala arrazoirik, ez? Edo formalki arazoa konpondua dago, esateak esan nahi du arazoa ez dela konpondu. Gauza bera seinalatzen zuen Brechtek paperean esamoldearekin, ez? Berak esaten zuen, 3. Reicheko autarkiak bikain funtzionatzen du paperean. Bueno, uste dut euskararekin gauza bera gertatzen dela, eta papera ez dela nahikoa. Eta zentzu horretan seinalatu behar direla, oraindikan sailburu orde den Blanca Urgel eta Lourdes Hausmendik egindako euskarako murrizketak, murrizketa soziala direla ez bakarrik batzuk langabezian geratu garelako, eta batu garelako Hego Euskal Herriko 219.000 langabe horietara, baizik eta euskara jakiteko aukera berez doako aukera bat izan beharko litzatekelako, eta euskara ikasten ari direne badakite maiatzetik aurrera lehen gainditzen bazenuen kurtso bat ordaintzen zitzaizun kurtso horren matrikularen 180 baino gehiago, eta orain ja ez, eta horregatik fight the PowerPoint. Improvisazioa normalki da, jada entzun dugun zerbait errepikatzea nobedade aurpegiz, eta zentzu horretan arte eraldatzailea ezin da espontaneoa izan. Simplistak ez da liburu berezi bat. Simplistak da errealismoz idatzitako liburu bat, saiatzen dena gizarteko arrazoi konplexuak azaltzen eta erantzunkizunak eskatzen dituena izenez eta abizenez, batzuetan izen horiek eta abizen horiek anonimoak dira. Zentzu horretan, badelako gurari bat eta da pertsonen gizartea askatzeko badagoela klase posizio askatzaile bat, klase zapalduaren liberazioa helburu duena. Eta zentzu horretan gustatzen zait, Roberto Bolañok duen poema baten izenburua, eta da, maxima klasiko bat, izate sozialak, kontzientzia soziala determinatzen du. Jada, euskara ez da gure territorio librea. Ni gainera tuit hau bota nuen librea ere ez den sare batean, eta hori dakit hemen presente dauden Bakaljauko burkidei buruz. Jada euskara ez da gure territorio librea, Gorka Maneiroak hitz egiten du, eta etxekaleratzeetako Kutxabank eta La Caixak ere hitz egiten dute, La Banca y la Barcina torturan y asesinan, hau alda zuen bakea. Simplistak da liburu panfletario bat, simplistak da liburu manikeo bat, gaia konplexua egia dela dioenaren helburua izaten delako gaiari buruz ez eztabaidatzea. Konplexutasunaren monopolioa baldin badukate loroek, eskatuko dien mesedez, naziei buruzko filmak egiteari utzi ezaiotela, behintzat, Bohumil Hrabal idazleak eta gero egin zen filmak bezala erretratatzen ez baldin badituzte naziak.